Kaixo, Mateguai bloga oinarrizko matematika jorratzen duen blog bat da. Hasieran bigarren hezkuntzakoa zana bakarrik, lehenengo etapa baten lehen hezkuntzara zabaldu genuen eta orain ere aurre hezkuntzako saiakera batzuk eta aigea egiten. Zeintzuk gea? Hementxe ikus dezakegu eskubiko zutabe honetan, ze pertsonak parte hartzen dugun, hauxe da azkeneko artikulua, 186garrena. Orain dela 5 urte edo hasi ginen proiektu honekin, 5 urtetan 200 artikulu edo, 40 artikulu gutxi gora bera urtean argitaratzen die. Saiatzen gea argitaratzen, matematikaren inguruko tresnak, aukera, berriak, normalean irakaslegoak jakin ditzan edo ezagutu ditzan, gero ematen dugu proiektu kolaboratiboen berri. Gaur egun hezkuntza munduan indarra handia hartzen lankidetzan oinarritutako proiektu guztiak eta orduan matematika arlotik ere saiatzen dira horren berri ematen. Hirugarren atal bat, administrazioarekin erlazionatutako kontuak, adibidez, aspaldiko partez ireki die matematikako klaseak emateko zerrenda. Beste gai bat eta hau izaten da gehien zaintzen duguna da prestakuntzarako aukeran berri ematea. Baita ematen dugu jardunaldien berri, ematen dugu gure inguruko eskolen berri. Horrez aparte, Mateguaiaren inguruan badaude beste proiektu batzuk ere, adibidez, lotuta dago matematikariok mapa, hemen ikus dezakegu gure inguruan batez ere, ze matematikari dauden lanean eta ze lan argitaratzen dituzten interneten. Badauzkagu gure kideen beste lan batzuk, zientzia berri wikia, Mateguai sitea, hor baliabideak eta biltzen ditugu. Beste atal bat oso importantea, problemana, matematikan problemak lehen hezkuntzan, problemak bigarren hezkuntzan, eta indarrean dauden beste baliabide batzuk, oso interesgarriak, hau da edukien aukerak eta gordetzen ditugu antolatuta matematika irakasleek eta ikasleentzat gomendatutako baliabideak. Eta horrez dezakegu.